urtearen sasoi honetan, haur bat jaio zen Belenen. Bere gurasoak Jose, Arotza eta Maria estalpe baten babestu ziren. Ia, txalotxu bet gure familiatzako. Aingeru batek zaintzen zituen. Haurra Jesus zen, Jainkoaren semea lurrean. Jaio berria agurtzera, ardiak zaintzen zeuden artzainak etorri ziren. Opari bereziak ekarriz, urrea, intzentzua eta mirra. Neska mutilek ere jaiotza hori ospatu nahi dute. Horregaitik abesti batzuk prestatu dituzte. Eta lehenengo, betiko moduen, 3 eta 4 urtekoen abestia entzungo dugu, aurton prestatu dute Olentzero Zaldabero. Txalo haundi bat mesedez animatzeko. Thank you.